Kasualitate handia da gure aitonaren ontziaren izen bere izatea. Dos amigosena latxa izan zen. Esan. 1830ko udazkenean Black Joke Britainiar armadako barkoak dos amigos esklabo ontzia harrapatu zuen Fernando Po irratik. William Ramsey kapitainak idatzi zuenez, barkoak 500 gora esklabo zeramatza, Kuba aldera. Musika delako bat zen, dos amigoseko kapitain. Barkatu etena, zeizen esan duzu? Musika. Euskalduna ematen du. Baliteke ontzia Kubakoa zen eta dena dela jarraitu kontatzen bezez. Ados, musika horrek ikusi zuen atzetik zebilkiola Black Joke Britainiar. Eta bazekin berandu baino lehenago harrapatu egindu zituen. Harrapatua ez izateko musikak erabaki zuen pisua galdu behar zutela. Horrela, 500 esklaboak irlatik gertu bota zituen uretan. Igerian joan zitezen bertara. Eta janaria ere bota zien ferdeletan. Egun batzuetan iraun zizaten. Musikaren asmoa garbia zen. Ontzia abiadura handituko zuen pisurik gabe eta engainatu egingo zuen Black Joke. Behin arrastoa galduta Fernando Pora itzuliko zuen. Esklaboak hartu eta Kubara eramateko. Merkantzia balira bezala, alaze ziren haientzat. Baina gutxi bukatzen. Black Joke azkarregia zen eta irlatik ateratzen ari zela harrapatu zuen dos amigos. Ofizialak preso hartu zituzten, baina ezinezkoa zen Black Joke barruan 500 esklabo baino gehiago hartzen.